goodbye hasn't been so. Aintzinatzen ari zaigu, hasi ginen irailaren lehenbiziko egunetan eta ez dakigu noiz arte bilduko dugun, baina sasoina ari zaigu hala ere aintzinatzen. Bai. Azken egunotan egoaldia aski egokia da guretzat, haizego pixka bat, temperatura goxoak eta horiekin gu gustura ari gaude lanean. Piperrak maite ditu temperatura goxoak, eztiak, ez du euri gehiegi behar, pixkatekin konformatzen da, eta poliki guk pipera gorritua biltzen dugu eta gorritzen da olako temperatura goxoekin. What more than sorry do you want from me? Espeletako pipera da piper klase bat deitzen duguna gorria. Berezitasuna da piper mina dela, naiz eta ez min bizia izan. Piper hori lehortzen da, piper hautsa egiten da eta osagai bezala erabiltzen da plateretan. Berezitasun nagusia hori da. Lehortzen ezartzen ditugu etxaintzinean eta hor eukitzen ditugu hilabete batez gehienez. Lehortzeko sistema hori pixkat desagertzen doa eta baditugu bestalde bertze lekuak pipera lehortzeko. More than sorry can I be before our love fades away? Hemen gaude pipera bildu eta gero lehortzen uzten dugun barne batean. Orduan, pipera gorria delaik biltzen dugu eta behar du poliki segi ontzen, bere kolorea iluntzen zaio, intentsitate gehiagokin bilakatzen da eta gainerat bere usaina azten zaio, ontzen zaio. Eta hemen egonaldi bat egin eta 2-3 asteen buruan labe batean pasatzen dugu lehortzeko. Uste dut asteburu goxo bat pasatzen aldela espeletan, gainerat egoaldiak behar luke ona izan, eta besta edo egun alai batzuk balio dute pasatzea, zen udazkena aintzina doa eta negua hurbiltzen ari, orduan behar da parte hartu.